Eusko Legebiltzarrak legealdi honetako politika orokorreko azken eztabaida hartu du, izan ere hurrengo udarako hauteskundeak aurreikusita daude. 9:30 hasi da bilkura lehendakariaren hitzaldiarekin eta arratsaldean 2:30 jarraituko dute bilera alderdien adierazpenekin. Hurrengo hilabetetarako hainbat konpromesu hartu ditu honek, baina ez dira hilabete asko izango horiek bete ahal izateko izango dituenak, izan ere ekainerako hauteskundeak deituak izan behar dira, ez badira aurreratzen. Osakidetzari dagokionez aitortu du defizita eta itxaron zerrendak luzeak direla eta 1.200 milioiko inbertsioa iragarri du 8 urtetan arazoei aurre egiteko. Besteak beste, estatuaren lurralde ereduei buruzko eztabaida ere bultzatuko duela esan du. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurkoan osoko bilkuraren eztabaida goizeako agerraldian Inigo Urkullu lehendakariak egin du eta gai ezberdinei heldu die bertan. Autokritika egin eta aldaketa eta hobekuntza behar duten eremuak daudela onartu du. Esan bezala Eusko Legebiltzarrak legealdi honetako politika orokorreko azken eztabaida hartuko du, izan ere hurrengo udarako hauteskundeak aurreikusten dira. 9:30 izan da bilkura lehendakariaren hitzaldiarekin, bertan egon dira Hamaika Telebistako lankideak eta oraintxe bertan ipiniko dizuegu bertako bertako bideo. Eguerdion, Legebiltzarra epizentroan da ostan alde batetik legealdi honetako politika orokorreko azken eztabaida martxa eta beste alde batetik kanpoan diren aldarrikapenengatik. Barruko bilkura izaten ari da Inigo lehendakariak hitzaldiari hasiera ohi bezala eta astean zehar aurre duenez ildo nagusiak izan dira Euskara, autogobernua eta Euskadiren part Europa batasunean. Urkulluk manjerriko dituen lehentasunak dira hoiek. Lehendakariak ere atzera begiratuko du, legealdiaren balantzea egingo du. Pandemiako gerra eta prezioen igoera hizpide. Lehendakariaren diskurtsoa amaitutakura arratsaldean berreskuratuko da talde parlamentarioen txandarekin. 30 artea izango dute eta ondoren Urkulluk edota denei batera erantzungo dizkenik, ordezkariek hitza hartango dute berriz, gehienez 10 minutu. Gure autogobernuaren osasuna eta nazioartekotzeko dugun gaitasuna funtsezkoak dira gure herriaren etorkizunerako. Autogobernua hobetu, sakondu eta sustatu behar dugu, etorkizunean etorriko zaizkigun erronkei eta desafioi aurre egiten jarraitzeko. Balioetan oinarritutako politika indartzea defendatzen dut. Herritarrek erakundeetan eta gure demokrazia eta autogobernu ereduan konfiantza berreskuratzeko balioak. Lankidetza publiko-pribatua nahitaezkoa da. Ekimen pribatuak erakundeen laguntza eta lankidetza behar du. Erakundeok ekimen pribatuaren ekarpena behar dugu. Erakundeen eta hirugarren sektore sozialaren arteko lankidetza kohesioaren bermea da. Hori guztia Euskadiren nortasun ikurra da. Individualismoaren aurrean, komunitatearen onura bilatzen duten politikak defendatuko ditu gobernuak, beti, guztiaren gainetik. Eta aipatu duzunez, Nerea kanpoan aldarrikapenak izan dira protagonistak, EITB irratiko langileak hain zuzen ere, EITBko zuzendaritzak izan duen jarrera inposatzailea salatu dute. Bai, irratiko langileek greba eguna dute eta osoko bilkura dela eta altzarrean bildu dira negoziazioa izan ere 13 urte daramatzatela berritu gabe eta salatu duten erginak eguneratu eta egokitu behar izan inposizioez nazkatuta daudela jakinarazi eta negoziaketa makroa errespet aldarrikatu dute.
Gure eginkizunak aldatu dira inposaketaren bitartez, ez negoziaketaren bitartez. Orduan, jendea oso nekatuta dago. Guk eskatzen duguna da, lehenengo eta behin, negoziazio zintzoa, garantiekin. Jakiteko, mai gainean daukaguna da benetan eskatzen ari garena eta negoziatzen. Nahi dugu izatea, kontratazioa gure konbenioan jasotzen duen bezala lanpoltsaren bitartez. Orduan, nahi dugu gure irudi eskubideak errespetatzea. Gaiz aldatutan ere irailaren 18an Tubacexeko beste 2 langile epaituko dituzte, Aiaraldeko 3 bizilagun epaituko dituzte eta akusazioek Tubacexeko lan gatazkaren inguruko protestekin lotuta daude. Gauzak horrela, langileak eta hainbat bizilagunek azken honetan mobilizazioa egin dute akusatuen absoluzioa eskatzeko. Zer gehiago dakigun ere? Hala da, azken arratsalde honetan bildu ziren Tubacexeko langile eta bizilagunak akusatuei babesa emate eta absoluzioa exigitzeko astelehen 3 bizilagun epaituko dituzte eta 11an beste 2 langile. Gauzak astelehenean berriz bilduko dira Tubacexekoak Gasteizko epaitegietan langile babesa emateko eta gertatutakoa salatzeko. Kulturara egingo dugu salto orain, aste honetan Gasteizen Magialderen hiriburua izaten dihardu, Magialderen 35. edizioa hain zuzen, hainbat ikuskizun eta ekimen martxan jarri dira, gainera gaur magia erakusleiotan hasiko da, Nerea? Magialdia jaialdi ospetsua da Gasteizen eta oso ezaguna den ikusi da magia erakusleiotan. Ostegun, arratsaldeko 7:30 aurrera, erdialdeko hainbat dendetako erakusleiotak izango dira euren trukoak besteak beste Gasteizko hiribidean edota San Prudentzio kale izango dira. Ondo da, Nerea, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa. Bidegi auziari helduko diogu, EH Bilduk helegitea aurkeztuko baitu, Kaireia artxibatzearen aurka. Oskar Bordez Bide auzitegiko batzordeko buruak eman du erabakiaren berri, EH Bilduk uste du beharrezkoa dela 3. peritu txosten inpartzial bat egitea. Izan ere epaileak 2 txosten kontrajarri aztertu ditu bere erabakia hartzeko, Gipuzkoako Foru Aldundiak egin zituen biak. Helburu argi batekin. Aipatutako lan horrek izandako ustezko gehiegizko likitazioa argitzea. Egia argitzea nahi dugu EH Bildutik eta horretarako 3. txosten perizial inpartziala egitea eskatzen diogu Gipuzkoako auzitegiari. Fiskaltzak eskatu izan zuen bezala. Helburu argi batekin. Aipatutako lan horrek izandako ustezko gehiegizko likitazioa argitzea. Egia argitzea nahi dugu EH Bildutik eta horretarako 3. txosten perizial inpartziala egitea eskatzen diogu Gipuzkoako auzitegiari. Fiskaltzak eskatu izan zuen bezala.
En tercer lugar, este auto lleva consigo el descrédito de quienes no tuvieron ningún reparo a la hora de menoscabar a las instituciones guipuzcoanas, utilizando a la institución foral, a la Diputación Foral de Guipúzcoa, con la intención de dañar directamente a quien consideraban su adversario político. Valiéndose de datos erróneos y de omisiones, y así lo dice textualmente el auto, ese era el objetivo que tenían. Y en política no todo vale. Nafarrako gobernuak eta Iruñeko udalak helegitea jarriko diote Sanferminetako erasotzailearen zigor murrizketari. 15 urtetik 14 jaitsi dio kartzela zigorra Nafarroko auzitegi nagusiak. Feliz Taberna lehendakari orde eta berdintasun kontseilariak adierazi du Nafarroko berdintasun institutu arduratuko dela helegitea aurkezteaz. Bortxaketaren biktimak ere helegitea jarriko dio ebazpenari. Bestalde, Kristina Ibarrola Iruñako alkateak asko deitoratu du zigorra jaistea. Es que a través del INAI, que ya es tomada la iniciativa en esta competencia de violencia machista, pues pueda presentar un recurso de casación en primera instancia y posteriormente, si no prospera, pues vamos a estudiar fehacientemente la personación de un recurso ante el Tribunal Supremo, que parece también que por parte de la abogada de la víctima se va a dar. Es que a través del INAI, que ya es tomada la iniciativa en esta competencia de violencia machista, pues pueda presentar un recurso de casación en primera instancia y posteriormente, si no prospera, pues vamos a estudiar fehacientemente la personación de un recurso ante el Tribunal Supremo, que parece también que por parte de la abogada de la víctima se va a dar. Auzitegi gorena bilduko da 2021 Pedro Sánchezen gobernuak prozesen arira zigortutako emandako indultuen aurka aurkeztutako errekurtsoak aztertzeko. Administrazioarekiko auzien salako 5. sekzioak erabaki beharko du grazia neurriaren baliozkortasuna. 3 dira tramitazioa bukatuta dutenak eta horiek aztertuko dira. Lehen Jordi Cuixart Omnium Kulturaleko presidente ohia eta Jordi Sánchez Junts alderdiko idazkari nagusi eta Nazional Katalaneko presidente ohiari eragin diete indultuen aurkako lehen 3 helegiteek. PP, Ciudadanos eta Vox izan ziren helegiteak aurkeztu zituztenak Sánchezen gobernuaren indultuen aurka, baina Auzitegi Gorenak 2023ko urtarrilean erabaki zuen errekurtsoek ez zutela eskumenik akzio judizial horri heltzeko interes legitimoa izateagatik. Maiatzean aldiz 5. atala osatzen zuten magistratuak aldatu ziren eta erabakia aldatu zuten alderdiek aurkeztutako errekurtsoak berriro onartzeko. Orain Gorenak alderdi politikoen legitimazioaren auziaz ebatzi beharko du indultuak errekurritzeko. EAJak Bilduk eta Ezkerrak lege esparru bat eskatu dute Euroganberan Europar Batasun osoan autodeterminazio eskubidea babesteko. Ekimena astearte honetan aurkeztu dute Estrasburgon eta aitortu dutenez oraindik irteerako laukian dago eta datozen hilabeteetan emango den eztabaida akademiko eta politikoaren mende dago.
baita Euskal Herriko eskubide sozialen kartak su txikien itsasoa izeneko gizarte mugimenduen topaketa antolatu du irailaren 30erako Ozetako Garaion sorgingunean. Jardunaldi horrekin espero dute trantsizio ekosoziala elkarrekin pentsatu eta horren eraginkuntzan elkarrekin egiteko bat egitea. Su txikien itsasoa ekimenak Euskal Herriko eragile sozial eta sindikalen zein herri mugimenduen arteko topaketa jardunaldi bat antolatzea proposatzen du. Zertarako, trantsizio ekosozial justurako ardatz nagusiak eta funtsezko aldarrikapenak zeintzu diren eztabaidatu eta zoru komuna adosteko. Eta horren alde, modu ahalik eta koordinatuenean eta jarraituenean egiteko agenda sozial partekatuaz aritzeko. Jardunaldi topaketa irailaren 30ean egingo dugu Ozaetako Garaion sorgigunean. Beraz, data gorde. Izena eman eta bertaratzera gonbidatu nahi ditugu eragile sozial, sindikal eta herri mugimendu ezberdinak eta hauen parte diren kideak. Berriro diogu, sinetsita gaude su txikien itsasoa piztu behar dugula. Trantsizio ekosoziala elkarrekin pentsatu eta horren eraikuntzan elkarrekin ekiteko. Donostiak ostatu turistiko berriak mugatu nahi ditu lehenik daudenak ukitu gabe. Udalako hoteletarako eta etxebizitza turistikoetarako lizentzia berrien legapena mugatuko du, hirigintza antolamenduko plan orokorra aldatuta, baina ez du eraginik izango dagoeneko lizentzia dutenen gain, naiz eta turistak jada 10% izan hirian. Donostiak ostatu turistiko berria mugatu nahi ditu lehendik daudenak ukitu gabe. Udaleko arduradunek ostatu erabilerak arautzeko egin eduten aldaketaren lehen zirriborra aurkeztu dute. Horrekin bertan bera utziko lirateke hotel etxebizitza turistiko edo bizitegi erabilerako beste ostatu erabilera batzuetarako lizentzia berrien lagapenak, baina ez dituzte berrikusiko indarren dauden lizentziak. Planteamendu hori behin betiko onartu baino lehen proiektuak hainbat fase gainditu beharko ditu. Ingurumen ebaluazioa egin, lehen zirriborra egin, alegazioak aurkeztu eta baloratu besteak beste. 2024ko apirilean iraungiko da udalak hotel establezimendu eta pisu turistiko berriak irekitzeko lizentziak bertan behera uzteko araudi iragankorra, eta araudi hori urtebetez luzatuko da orduan. Beraz, hirigintza antolamenduko plan orokorraren aldaketa behin betiko 2025an onartuko da. Planteamenduaren baitan dago ukatu egingo direla turismo ostatuak eta etxebizitza eta logela turistikoak irekitzeko lizentzia guztiak hiriko hiri ingurune osoko lursaitan eta egoitza erakinetan. Planaren jarduketa eremutik kanpo geratzen dira udalaren ustez presio turistikorik ez duten bizitegi erabilerarako lurzatiak. Proiektuak bizatitan banatzen du hiri ingurunea, lehenengoa eremu gorria, antigua erdialdeak Rosiba eta Etegearen zati bat. Eremu hori saturatutza joko da turismo presio handiene jasaten duena dela egiaztatzean, eta turismo ostatu berria jartza debekatuko da. Salbuespen batekin, kultura eta ondare balioarekin katalogatutako erekinek ostatu turistiko berriak izan ditzakete. Bigarren eremua hiriko hiri inguruneko gainerako auzoek edo haien zatiek osatzen dute, eta lizentzia berriak emateko debekuak lurzoru edo erekin urbanizagarriari bakarrik eragingo dio. Baina esan bezala 2025an onartuko den planteamendu honek lizentzia berri soilik eragingo die, indarrean dauden turismo lizentziak berri ikusi gabe. Galdakanuko etxebizitza sindikatua galdakanotar baten etxegabetze prozesua bertan bera ustea lortu du. Familiak etxea erosteko mailegu bat eskatu zuen Kutxabanken, baina pandemiaren ondorioz ezin izan dio maileguaren ordainketari aurre egin. Hilabeteetan zehar mobilizazioak egin dituzte etxegabetzea salatzeko eta azkenik sindikatu jakinarazi duenez Kutxabankek alokairu sozial bat sinatu behar izan du. Duela urtebete inguru, Galdakako etxebizitza sindikatutik jakitera eman genuen Kutxabankek patxi etxetik botatzeko asmoa zuela. 77 urte zituen, pentsionista eta Galdakoko bizilaguna.
eta urte batzuk lehenago hipoteka ordaintzari utzi behar izan zion krisiaren ondoriozko zailtasun ekonomikoengatik. Lehenik eta behin, berriz diogu Kutxabankek ez duela kontratu hau sinatu sentsibilidade sozial batengatik. Baizik eta galdakao mobilizatu eta etxebizitza sindikalismo eraginkor eta antolatu bat aurkitu duelako. Alokairu soziala urratz bat da norabide horretan, baina argi diogu, etxebizitza doakoa eta guztiontzat izan behar du. Nafarroarantz egingo dugu orain igandean munduko patinaje maratoi gogorrena abiatuko baita Iruñako Boskeziotik. 400 parte hartzaile dira eta Garezera iristea dute helburu. Aurtengo edizioa 14. da eta mundu osotik heldutako parte hartzaileak lehiatuko dira bertan. 400 patinatzaile inguruk parte hartuko dute asteburu honetan Iruñetik Garezera doan irristaketa lasterketan. Munduko patinaje maratoi gogorrenaren fama daukan lasterketan. 14. edizioa da urtengoa eta igandean abiatuko da goizeko 10:00 Boskeziotik. Eta irristatzaileek 12 arte izanen dute tartea Garezko Foruen pasealekura iristeko. Aurtengo edizioa edizio internazionalena izanen da. Herrialde ezberdinetako patinatzaile gehien izango dituena. 20 bat baino gehiago hain zuzen ere. Tenemos participantes de muchísimos países, Argentina, Bélgica, Canadá, Colombia, Estados Unidos, Francia, Italia, Venezuela, España, entre otros lugares. Nivel de participantes de todas las categorías, desde campeones y campeonas a nivel mundial hasta participantes amateur. 42 kilometro eta 185 metroko ibilbide gogor eta zorrotza izanen da. Igoera eta jaitsiera etengabeekin. Orendaingo mendatean barna. Proba, Zizur, Paternain, Ororbia, Ibero, Etxauri, Ziriza, Belaskoain, Orendaingo gaina eta Artazutik igaroko da. Garezera iritsi arte. Proba zuzenean jarraitu ahal izanen da Garezko helmugan paratuko den pantaila erraldoi batean eta maratoiaren sare sozialen bidez. Hainbat dira garaipena lortzeko hautagaiak. Errate baterako iazko emakumeen txapelduna, Marie Lefebvre. Erronka, ordu bat eta 9 minutotan bete zuen. Eta gizonezkoetan Nolan Bedia frantziarra. Ordu bat eta 3 minutua behar izan zituen erlojupekoa egiteko. Eta gaur bueltan da musika zuzenearen edizio berriak gaueko 10:00 Hamaika Telebistan. Eta honekin iritsi da gurean gaur magazineko lehen atalaren bukaera eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko Aiara Deurreta kazetariaren eskutik. Laster gara bueltan albiste gehiagorekin. Right after life,
Hamaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Amabiterdiak dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea, heldu da. Zaporeak proiektuak egunero 2000 otordu baino gehiago banatzen ditu Lesbosen. Lena Ruiz de Azua, asteon itzuli zara Lesbosetik, kaixo gurekin izatagatik. Kaixo egunon. Eskerrik asko. Donostiako Itzaurrondoko auzo elkarte gastronomiko baten inguruan sortu zen Zaporeak proiektuak. Hasiera batean 6 hilabeterako, baina 7 urte daramatzazue dagoeneko. Astelenean itzuli zinen Greziako uhartetik, zein da bertako egoera? Txarra, oso txarra. Azkenean, gu 6 hilabeterako sortu ginen, 7 urte daramatzagu, beraz, emergentzia egoera hori kronifikatu eginda, beraz, orain bertan Lesbosen ikusi dudan egoera, oso txarra da. Umea jarraitzen dute eskolara joan gabe, pertsonak ez dakate kanpamendu horietatik libre mugitzeko aukera edo baimena, orduan, eskubide asko dazkate urratuta ez, gainea, kanpamendutan jarraitzen dira bizitzen, kontainer edo plastikozko karpa antzeko batzuetan, beraz, ez dira bizitzeko, gauz duinak edo baldintza duinak. Ez dira baldintza duinak bermatzen azaldu duzun bezala, eta gainera emakumeen egoera arek kezkagarriago da, ezta? Azkenean, gu beti hor gaudenean, egiten dugu pixkat jarraimen bat, ez? Guztioi, baina justo gaina jartzen dugu pixkat fokua, kolektibo vulnerablegoetan. Orduan, honetan sartzen dira bai emakumeak, bai umeak, baita sobretodo emakumea ordunak edo, amatasunekin, ez? Orduan, beraiekin hitz egiten, ikusi dugu nola, komunetako lekua beraientzat oso arriskutsua da, bortxaketa asko daudelako, edo askotan, soilik, beraiek azkenean bakarrik edo hortikan baldin badaude, beraiek oso ikusten duten nola oso arriskutsua dela eta beraientzat dela oso leku hostila edo. Zaporeak proiektuaren lana hala beharrezkoa da, izan ere kanpalekuetan egia da otorduak banatzen dituztela, baina askotan otordu horiek ez dira heltzen edo zizarez beta daude, orduan beharrezkoa da otordu horiek banatzea. Azkenean, errefuxiatu kanpamendu honetan, karatepeko izena dakala, edago catering ofizial bat, ez? Zein berez, egunero ematen duen pertsona guztientzat otordu bat. Baina gero guk beraiekin hitz egiten dugunean, esaten digute edo erakusten digute, ez? Nolako otorduak dien, askotan igual kadukatuta daudela, xixarekin daudela, errefuxiatu kanpamendu gehiena musulmanak dira, beraz, txerria ez dute jaten, baina askotan otordu hauek txerria dakate, beraz, naiz eta otordu bat izan, ez da otordu duina, ez da otordu ona, beraz, jendea otordu horiek ezin ditu jan. Horregatik nahiago dute gure otorduak, baina gure arazoa da, gu 2200 otordua gehala ematen, gure maksimoa 2000 zala, baina oraintxe bertan errefuxiatu kanpamendu honetan 3300 pertsona baino gehiago daude, beraz, 1000 pertsonei gu ez gera kapaz oraingoz iristea. Baina aipatu duzu, ez? Izatez 2000 otordu egiteko prest daudetela, baina 2200 egiten dituzuela ahalegin askorekin. Gu 2000 egiten genitu, algenitun egin ez, baina gero ikusi dugu nolako egoera dagoela, oraintxe bertan, diela 3300 pertsona, eta esan genuen, zeo zer gehiago egin behar dugu, alde egin behar dugu ez, orduan gaude gure esfortzu handiena egiten 200 otordu gehiago egiteko, baina ere ez gea iristen, ez dakagulako, sobretodo kapazitate finantziazioakoa ez, azkenean 2000 eta piko otordu egiteko egunero, imaginatu zenbat elikagai, zenbat elektrizate, sua eta guzti behar dugu ez, horregatik daramatzagu hilabete batzuk kanpaina batean bazkideak bilatzen, finantzazioa bilaten, 3300 pertsona hauei iristeko, 100% kubritzeko errefuxiatu kanpamenduan. Guztiok behar ditulako eta guztien eskubidea delako ondo jatia. Azkenean, 1000 pertsona horiek gutxi gora bera, ez dute zuen otordua, orduan askotan jan barik gelditzen dira, ezta? Edo jan barik, edo catering ofizial hori ematen dula, ikusi dugula ez dela otordu ona edo nutritiboa. Edo, guk ez genukela jango behintzat. Beraz, zergatikan beraiek bai.
2200 otordu nola antolatzen zarete, hainbeste otordu egiteko, azkenean asko dira. Bai, normalean eguna hasten da 7:30, 8 gutxi gora bera, justen geha sukaldera, eta hor bakoitza baki zea tala egin behar dunez, azkenean dakagu hor, sukaldean dazkagu beti egunero 6 pertsona diela gure ekipo establea, diela asilo eskaradunak, diela sukaldaria, koordinatzailea, okindegian daudenak, beraiek dia orduan pixkat guztia eramaten dutena, antolatuta ez, orduan, voluntario izaten ditu, babitu, gaur dakagu ez dakit, entxala da, orduan, letxuga garbitu, pikatu, ez dakiz eta beraiek dia pixkat egiten dutenak, eta orduan, azten geha, gero 11 tarditan egiten dugu atxeden bat pixkat, 11etako hartzeko, ez azkenean, boixe, gaina justo oraintxe bertan udaran, oso beroa handi egiten du 40 piko gradu iristik geha, berdaz, 11etakoa jartzen dugu, eta gero ja enplatatzen hasten geha. Imaginatu, 2200 ordu enplatatzeko, diela ia 2 ordu enplatatzen, eta hogia egiten, eta gero guztia garbitzen, ordu bat eta erditan, ordu bitan, guztia prestegoteko, errefuxiatu kanpamendura sartzeko, bazkaria edo emateko. Aipatu duzu ez, 10-15 pertsona zaudetela lanean edo otordu horiek prestatzen, eta gehienak gainera refusiatuak dira, eta zentzorretan garrantzitsua da, ez da? Normalizaziorako edo integraziorako bide bat ere errazten duzuelako. Bai, guretzat oso garrantzitsua zen, asilo eskaeradunak gure proiektuaren parte izatea, ez ezakalako zentzua errefuxiatuentzat sukaldatzea, beraiek gure proiektuaren partez baldin badea, gainera beraiekin ikasi dugu, ez, nola egokitu beraien gusto, tradizio eta beharretara. Orduan, gure sukaldea asko gustatzen zaigu delako espazio seguru bat guztiontzat, hau da, bai asilo eskaeraduntzako, baita Euskal Herriko pertsonentzat, ez, beraien artean sortzen delako oso erlazionak, sareak, eta orduan hoi laguntzen gaitu pixkat kontzientzia hartzea, eta hoxe esan dezuna, ez, normalizatzea azkenean askotan pertsona errefuxiatuai bakarrik ikusten diegu etiketa horrekin, ez, errefuxiatua, eta askotan dia aita, ama, alaba, semea, aizpa, sukaldaria, medikoa, orduan, sukaldean aukera hori dakate, ez, errefuxiatu parte hori atzean uzteko eta beste gauza asko izateko. Baina Euskal Herriko voluntarioak ere bertan dira aukertzen zali manaiz. Bai, azkenean, eske 2200 otordu egiteko laguntza asko behar dugu, ez egun Euskal Herritik 3 astero 4 pertsona juten dira laguntzea, eta sobretodo kontzientzia hartzea baitere, ez azkenean 3 aste hor egoten, hitz egiten, ikusten eta guzti, kontzientzia hartzen dute, gero Euskal Herrira bueltatzen dira, beraien lagunekin, familiakin, kuadriakin kontatzen dute, eta gerozta gizarte kontzientziatu bat izango dugu. 4 pertsona joaten dira astero, Euskal Herritik zein da jasotzen duzuen feedbacka edo eurengatik? Normalean, gehienetan oso ona, azkenean jendea juten da pixkat beldurra eta orduri ez, normala delako, baina gero hor daudenean, beti esaten digute, esperientzia hauek beti esaten dira berdina ez, eman diotela, beraiek eman dutela, baino gehiago, eta jendea oso pozik etortzen da, azkenean oso erlazio politak sortzen dira sukaldean, azkenean sukaldean, dago beti giro superona musikarekin, irrifarrekin, bromekin, eta oso pozik etortzen dira, eta beti etortzen dira indarraskorekin hemen jarraitzeko eta gero gauzak egiteko. Gainera duela 2 aste baino gehiago Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak izan ziren bertan, Lesbosen, zer ikusi zenuten edo zer ikusi zuten edo zer erakutsi zenieten? Guretzat oso garrantzitsua zen bizita, azkenean daramatzagulako 7 urte hauek Eusko Jaurlaritzaren diru laguntzak jasotzen, beraz guretzat oso garrantzitsua zen ikustea beraiek zergatik zan garrantzitsua zaporeaki diru laguntzak hauek ematia eta jarraitzen, ematia. Orduan, zer ikusi zuten, hor dagoen errealitatea, eta hor dagoen egoera oso larria dela, jendea ez dakala aukera ondo jateko, umeak ez dakatela aukera ikastolara juteko, eta nola dauden azinatutak karpa batian ez dakizen bat pertsona, ez dakizen bat emakume gizonekin, eta egoera hori ikusi zuten, beraz oso gure erlazioa asko betu da, eta azkenean hori lagunduko gaitu ez, errefuxiatu artean, edo errefuxiatu egoera dagoen bisibilitate hori ematea bai Euskal Herrian, eta baita ikustea zer nolako garantzia dakan zaporeako jarraitzea. Azkenean askotan, edabitatik ikusten dugu zein den refusiatuen egoera edo kanpalekuen egoera, baina bertatik bizitzea egoeraren beste errealitate bat erakusten du, ezta? Azkenean, gu igual egun batean telebista pizten dugu eta ikusten dugu momentu hartan berri bat, ez?
eta ikusten dugu, eta esatetu guaien, ze larria, bai, noski baietz, baina gero gure bizitzara bueltatzen geha, eta azten dugu, baina eske, egoera hau jarraitzen du, hau da, bihar honi buruz ez dalin badegu hitz egiten, bihar Lesbosen egoera hau jarraituko du, egongo dia ez dakizen batu eskolara jun gabe, egongo dia 1000 pertsona otordu bat izan gabe, eta gauzabek orduan garrantzitsua dia kontatzea, bestela jendeak ez baldin badaki gertatzen nahi dela ezingo du ezer egin aldatzeko. Egoera lasgarria da benetan, gainera, transferentziak egin arren, gero eta refusiatu gehiago heltzen dira kanpalekura. Bai, ia egunero aidia iristen adibidez hoxe ni oraintxe bertan iritsi naizela, bueltatu naizela, horrego naizenean, ia egunero 40, 50, 60 pertsona iristen zian Lesbosera beraz. Gero ez da jende gehiago dago refusiatu kanpamenduetan, eta astean behin edo gutxi gora bera egiten dituzte transferentzia batzuk penintsulara, baina gero penintsulan baita ere egoera guztiz lotxagarria da, usten dituzte batzutan refusiatu kanpamenduetan, edo batzutan hor lekuet, en lugar dena da, eta hor antolatu orduan, jarraisten deiria izten, azkenean, gaina ikusi dugun moduan, orain baita ere Libia edo Marrokosen lurrikararekin eta guzti, gauza hauek gertatzen dien enean errefusiatuak egongo dia, beraz, jarraituko dia etortzen. Eta gure beharra edo estatuen beharra da baita ere asilo hori ematea. Eta esango zenuke agenda mediatikoan garrantzia galdu duela Lesboseko kanpamenduak? Esango nuke baietz, azkenean hoxe duela 3 urte, hola urte justo Moriak kanpamendua errezan, eta hor kriston buma izan zuen, eta oso famatua izan zen, baina orain hoxe igual 3 hilabetero hitz egiten dugu behin zeo zertaz, baina gero edabidetan ez dago presente, ez? Ikusi genuen gainea baita ere beste urtean Ukrainiarekin gerran, evidentemente atera bazan, eta oso egoera larria da, baina foko mediatikoa egon bar da denbora guztian, leku guztietan, ez? Egunero gertatzen ari delako gauzak, ez da bakarrik gaurko gauza. Atzo gertatu zen, gaur gertatu zen, bihar gertatuko da, eta hola egunero orduan, garrantzitsua da edabidetan egotea, baina ez dago egunero ulertzen dugu azkenean, ez? Jendea igual nekatzen dela honi buruz, baina, gu nekatzen berdin badea ikusten imaginatu bizitzen ari dien pertsonaz. 2019an heldu zen Lesbosera Zaporeak proiektua, 2019tik ona, egoerak hoberantz egin du, okerrerantz egin du? Iritsi ginean Moriako kanpamendua zegoen, eta Moriako kanpamenduan zeuden lekua 4.000 pertsonentzat, eta 23.000 pertsona bizizian beraz, imaginatu zen dolako egoera zen. Orduan, hor egoera pixkat aldatu da, hobetu da pixkatxo bat. Ez daudelako 23.000 pertsona bizitzen, baina hala ere 3.000 pertsona hauek ez dakate beraien eskubideak ondo, ez? Orduan, hobetu da, zehozer, baina oso larria jarraitzen du izaten. Ekonomikoki beharra duzue batetik, proiektutik, baina baita ingurumenari dagokiona bestetik, ez da? Erabilera bakarreko edukontziak erabiltzen dituzue, eta zuen helburua da, hoiek berrer erabiltzea. Daramatzagu pare bat urteia horrekin begiratzen, ez? Azkenean, eske 2000 eta piko otordu egunero, taperroiek aluminiozkoz diela, zaborra sortzen dugu, erresidu pilo bat aia sortzen, orduan, noski baiet, giza eskubideak garrantzitsuak dira, baina mediambientalki baita ere begiratu behar dugu, ez? Orduan, aigea pixkat bilatzen, aberrea dagoen Euskal Herriko enpresa edo norbait pixkat gomendazioa egiteko edo finantziazioa egiteko, ez? Azkenean, guk bakarrik ezin dugu oraintxe bertan presupuesto hori izan, eta aigea bilatzen formak, bai kooperatiba, enpresa edo hemengoakin, berrea lortu dezakegun, ezain besteko residuak egiteko. 2.200 otordu inguruan egiten dituzue egunero, jakiak edo likagaiak Euskal Herritik ekartzen dituzue, eramaten dituzue, edo nola egiten duzu hori? Bi forma dazkagu. Freskoa, berdura, fruta, oiaskoa eta guztia hor Grezian erosten ditugu, Lesbosen, hola baita ere pixkat fomentatzen dugu, ez, komertzio lokala, islakoa, baina gero, arroza, lekaleak, olio oliboa, pasta eta gauza guztiak Euskal Herritik eramate ditugu normalean, bilketak egite ditugulako, beraz oso garrantzitsua da guretzat, jendea bazkide izatea, doaintzak egitea finantzazioarekin, eta bestela ezin baldin badute, beraien herrietan, ikastoletan, etxeetan, elikagai bilketak egitea, ez, guri gero hori pilo bat laguntzen gaitu, azkenean kontainerrak erabenten ditugu elikagaiet betetak. Eta hori guri laguntzen gaitu baita ere mezu bat esaten, ez? Azkenean gu otordu hori ematen dugunean
refuxiatu pertsona baki dela, egon dela, ez dakit, emakume bat, bera etxean, jun dela supermerkatura, erosketak itea, eta goratu da erosten. Ez dakit, garbantzuak eta babarrunak guri emateko, guk bakilako, guk gero sukaldatuko ditugula, eta beraiei emango diogula. Orduan, bilketak guretzat oso garrantzitsua dira baita ere Euskal Herri mailan. Bazkide kanpaina aipatu behar dugu, izan ere bazkideak behar dituzu, ezta? Bai, hoxe, esaten genuen bezala. Horretxe bertan guk gure maksimoa ja pasadegu, 2.200 etordu ematen nahi geha, baina ala ere, kanpamenduan 3.300 pertsona jarraitzen dira ez. Orduan, 2.000 pertsona horiei baita ere ailegatzeko finanziazioa behar dugu. Bai ekonomikoki, bai bazkideak, doaintzak, diru laguntzak guztia behar dugu, beraz, dakagu gure webunean, hor informazio guztia, bestela jendea ez baldin badu ulertzen ez daki, deitu, porque gu beti errestazun guztia jarriko dugu, azkenean doaintza bakoitza, naiz eta txikia izan guri laguntza pilo bat egiten dugu, egunero 2.000 baino gehiago tordo horiek prestatzen jarraitzeko. Gizarteri laguntza eskatzen diozue, baina baita enpresei, ez da? Bai, azkenean, hoiz, esaten genuen bezala, Euskal Herriko enpresak baita ere, asko dirua dakate ez, eta adibidez, oraintxe bertan, duela hilabete bat edo Fagorko kooperatibak makina batzuk eman ziguten, zeintzuk laguntzen digute pilo bat sukaldean, orain jaz ditugu putxero ni baino handiagoak ziala garbitu behar, baizik eta dakagu, garbigailu bat hor garbitzeko, eta guzti orduan, enpresak guri baita ere asko lagundu gaitezke, eta zaporeak laguntzen baldin badiete, azkenean errefuxiatu pertsonei laguntzen nahi die. Eta erakundei ere diru laguntza gehiago eskatzen diezu, ekortzen baldin manaiz? Bai, hoixen, bai, eskatzen dugu dirua, bai pertsona fisikoei, bai enpresei, bai entitate publikoei. Azkenean, hoxe, zaporeak beti esategu dela proiektu bat herrikoa ez, oso auzo batean sortu zen, beraz herrikoa da. Orduan, nola igea egiten, zeo zer, guk berez ez genukela egin behar, eskatzen dugu behintzat, aldun jendiari esfortzu edo besori ematea, bai finanziazioarekin, ekonomikoki edo baita esfortzuarekin. Lesbosen otorduak eta laguntza eskaintzen duzue, baina hemen Euskal Herrian baita ere ekitaldiak antolatzen dituzue. Bai, gaina oraintxe bertan, justo adibidez, Iruñan, urrengo asteburuan ustet izango dela, San Fermin txikitu egingo da, eta hor baita ere ekitaldi bada, non zaporeak egongo da presente, bai merchandisinga saltzeko, proiektuari bisibilitatea emateko, eta justo orain udaran pixkat galditu gea, baina kurtso hasi dela, hasiko gea berri doiz ekitaldiak egiten, bai bilketak edo bai askotan gaude, azoketan internazionalak tola presente, abuztuak 15ean egon ginen baitare hemen Bizkaitik merchandising eta proiektua azaltzen tala, beraz, egongo gea eta jungo gea baitare gure webunean eta gure sare sozialetan esaten nun egongo gean eta zer egingo dugun. Voluntarioen lana ezinbestekoa da, voluntario gehiago behar dituzue? Lesbosera juteko oraingoz adibidez, abendu urtarriak arte uste txanda guztiak kompletuak daudela ez, baina gero egia da, hemengo ekitaldietan egite ditugunean behar ditugula voluntarioak, elikagai bilketa bat egiten ditugunean, imaginatu, herrialde askotan jartzen ditugu puntuak, beraz hor jendea behar dugu, gero elikagai guzti horiek biltegira eramatean eta antolatzeko kontainerrean sartzeko baita ere voluntarioak behar ditugu. Beraz hoxe, gure telefonoa beti dago irekita, jendea deitzeko, jakiteko edo galdetzeko ea nola lagundu ezaketen, azkenean dazkagu baita ere gero WhatsApp talde batzuk, probintzian pixkat antolatuta ez, bai Bizkaian, bai Gipuzkoan, Iruñan, Alabantola, pixkat provintzia horietan egiten dien ekitaldiak beraien artean baitare antolatzeko eta albadun jendea juteko laguntzea. Bestalde, kanpalekuan 7 lagun bizi dira plastikozko edukontzi batean. Bai, 7 o los que sean, azkenean, adibidez, oraintxe bertan, daude karpa oso handiak, eta dian guztiak utxunak ez, baina gero jarri dituzte plastikozko edo telazko paretak, eta hor daude literak, orduan hor, ezakitzen bat pertsona bizi daitezke. Gero kontainerretan, diela obrak bezalakoak, hor kontainerroi jartzen ditula, hor aldia bizi familia bat, edo bi, eta izan leike familia hori 5 pertsonazkoa izatea, izan leike 10 pertsonazkoa izatea, osea, azkenean, ez dakate lekua, ez dakate ez da ere pribazitasuna, ez, orduan, egoera oso larria da.
Hainbat ekitaldi aipatu dituzu, azoketan zaudetela bertan, jaialdiren bat ere antolatzen duzue? Oraingoz ez dakagu, baina bai, uztailak 2an antolatu genuen justo koska, dela zaporeaken festa gastronomiko famatuena, pixkat aprobetxaten degulako ez, ospatzeko, azkenean beti errefuxiatuei buruz hitz egiten dugunean, edo egoera hori buruz hitz egiten dugunean ez, larria denez triste da hitz egitea, orduan, pixkat nahi genuen buelta eman ez, eta ospatzean nola dakagun Euskal Herriko gizartearen babesa, eta hoxe egin genuen ekitaldi bat pintxoekin, musikarekin, eta egia da Intxaurrondoko auzora jende pila bat gerturatu zela. Aipatu diguzu, Elena, hainbat modu daudela laguntzeko, ezta? Bai izan Lesbosen edo izan hemen Euskal Herrian. Bukatzeko azken galdera bat, herritarrei zuzenduta zehazki, lagundu nahi baldin badute, zer egin dezakete eta nora jo behar dute? Beti esaten dugu, gu dazkagula 3 forma laguntzeko ez, bat izan leike ekonomikoki, dela hoxe bazkide izatea ez, doaintza batzuk egitea, hor webunean dakate informazio guztia nola egiteko eta oso erresa da, eta gero bestela hoxe, beraien etxe, eskola edo ikastoletan bilketak antolatzen balin badituzte, guri pilo bat laguntzen nahi dira baita ere. Gaurkoan gurekin izango ditugu Zurine Rodríguez eta Ibon Beñika, orain arte.
Hamaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzu bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran, nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Eguneko solasaldiari ekiteko unea heldu da eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Zuriñe Rodríguez eta Ibon Beñika. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Gaur Gasteizko Ganbaran politika orokorreko osoko bilkura egin dute. Inigo Urkulluk hitza hartu du lehendabiziko aldiz, gero arratzaldean beste saio bat edukiko dute. Ez dakite jarraitzeko aukerarik izan duzuen eta zer duzuen nabarmentzeko? Begira, niri asko gustatzean bilkura da, mamia asko delako eta benetan kurtso hasiera ematen digulako. Edukietara begira asko mandu, baina nik uste dut lehenengo simbolismora begira behar degula pitxin bat. Ez da edo zein osoko bilkura, legealdiaren azkeneko bilkura da, alegia Urkulluren azkena behintzat legealdi hontan, eta zalantza askorekin etorri da, ez dakigu berriz errepikatuko duen EAJ-ko aipagai modun. Lehenengoa da, eta atzaldean ere ikusiko dugu Maialen Iriarte ez dagoena, EH Bilduren zentzuan, eta hortxe ere badago nik uste kutsu elektoralaren inguruko, ez esango nukeni, ambientea behintzat osoko bilkuran. Gero egia da, gaur goizean Urkulluren itxaldia entzun dugula, ez da bizikili luzea izan, bai esango nuke, eta titular bat emate aldera, eta gero sakontzeko aukera izango dugu, nik uste dut autokonplazientzia asko, ez, diagnostiko handi bat egin du Euskal Herriko egoeraz, baina autokritika faltatu intzaio, bai aitortu du gauza batzuk gaizki eginda daudela, baina noren erantzukizuna den oso ondo ez du azaldu, eta proposamen batzuk mahai gainean jarritu, batez ere Osakidetzara begira, gero aztertuko dugu, baina proposamenak baino nik uste egin beharreko hiek direla, ez beraz, autokonplazentzia handiko diskurtso baten aurrean egun gara. Gaur goizean ikusiko dugu gero atzalea zenolako posturak hartzen duen oposizioak, eta batez ere Urkulluk zenolako replika egiteko aukera duen. Nik gaur nator ikasle txar moduen, azkeneko momentuen eta etxeko lan guztiak egin gabe, zestot aukerarik izan entzuteko, baina uste dut gaur goizen ez nezen izan bakarra, etxeko lanak egin gabe datorrena eta azkeneko momentuen aurratu nahi duena, ze iruditu diat jaso dudanagaitik lehendakariak baitere antzerako eskema bat eukin duela. Legegintzaldi baten bukaeran gaude, egia da testuinguru elektoral baten baitan kokatua, ze oraindik orain resolitu dago Espainiar gobernuen noiteko eraketa, eta horrek zelan bait eragiten du, eta eragingo du, nolabait esateagaitik, batez ere epeak eta lakoak, eta batez ere zerun mugan ja badaukagulako legegintzaldiaren bukaera, hauteskunde europearrak markatu daude kainerako, eta ikusteko dauena da, EAeko hauteskundek non kokatuko dituen, eta ze interes edo ze indargunen arabera, ez? Denbora tarte honetan egitasmo ezberdinak plazara ditzakegu, baina nolait ere irakurketa baitere apurtxu bat aratago joan barko litzateke. Karo, legegintzaldian hasiera baten aurkeztu zituen oiteko egitasmoak eta gaur egun dituen artean edo garatzeko nolaiteko aukingo duen aukeren artean oso desorekatua dagoelako. Eta batez ere, erantzuten diolako momentu honetan herri honek, bera baitere gogoratu du moduan, pandemia baten ondorengo testuinguru baten kokatua gaude, egia Europaren markoan kokatua dagoen gerra bat dago eta horrek eragin zuzen bat daukola, baina hori baino gehiagoko ora baitere jotzeko moduan egon beharko gainatek, ez? Eta espero duguna da, gure ordezkari politikoek baitere begira horren arabera eta jendarte dituen beharren araberako noraiteko ez, herri erronka horiei helduko lioken proposamen transversalen aldekoa egitea, ez.
Eta hor nik uste dut maila batean, oraindik orain daukagun noiteko utxunia badala, herri honi eskadakioken, edo eskaini dizeoken noiteko proposamen transversal horien inguruko, egitasmo zehatzik ez dituela aurkezten, eta etxeko lanak aurretik zetozen asko orain kurritu nahi dituela, eta Osakidetzarena igual horren lekuko izan daiteke, klaro. Osakidetzarena eta osasun elementu guzti horiena urtea daramatzazkigu horren inguruko kritika egiten eta horren dituen utxuneak eta beharrizanak agerian izten, pandemiak areagotu zituen, eta azkeneko hilabetetan, eta uda nolakoa izan den ikusita, segoratu behar dugu. Orain ez dakizen bateko orduan murriztuko dituela izan du, baina eske udan, hainbat osasun zentro baitere itxi izan dira, eta noraiteko inongo kosterik gabekoa dirudi izan direla. Orduan, niri bitzen jazte, osoko bilkura honek hartu beharko luken noiteko herrikuspegitiko aldartea eta gero horrelako diskurso batek edukizen artean alde asko dagoela, eta horrek maila batean zer esana emoten dit. Eta gero, bigarrenik, eta sartu gabe bere estiloan esan dezagun, bere egitekoan, norberak berea dauko, onerako da txarrerako, baina egia da, ez dakit, lidertzak lantzarako momentuan baitere, uste dut momentu honetan herri honek aurrera jotzeko dituen erronkei erantzuteko, beharko litzateke motivazio eta pizgarrirako bestelako gauza batzuek beharko liatezkela maigaineratu, ustez ordezkatzen gaituen parlamentu batetatik, eta ustez ordezkatzen gaituen figura nagusi batzuetatik. Eta horri, ez dakit, galera handiak somatzen zaizkio, ez nahiko plano bihurtzen dalako eztabaida zentzu horretan, eta gainera, Zurinek aipatu du, berak ikusi du eta entzun, eta nik askorik ez, horrez dokat apartatzeko, baina batez ere... Logurearekin ator gaur ikusi dudalako. Dinot, ez? Azkenean borondateazko maigaineatzeak baino, gero horiek nola gauzatuko diren termino politikoetan irudikatzeko bide bat narrastu beharko litzatekela, eta horretarako konpromiso politiko bat adirazi, eta uste dut hor badagoela asko egiteko, eta ni bezala uste dut etxeko lanak egin gabe dituela azkeneko txampan honetan. Hau zuen argazki orokorra edo titularrak orduan, geroago helduko diogu gaiari, orain beste gai bati heldu behar diogu, izan ere GOWE Gastronomy Open Ecosystem proiektuaren prentzaurrekoa, eginda gaur goizean, proiektuak zientzia eta gastronomia biltzen ditu, eta gaiari heltzeko pantailaren beste aldean dugu Jose Mari Aizeaga, Basque Culinary Centereko zuzendaria. Kaixo, Jose Mari. Kaixo, egunon. Zetasunak emateko prentzaurrekoa egin duzue gaurko egunean, zehazki zein izango da proiektuaren helburua? Helburua esango nuke berrikuntza bultzatzea dela. Eta nola hori, zientzia eta ikerketaren bitartez, berrikuntza, produktu berriak, zerbitzu berriak garatuz, ekintzaileekin lan eginez, ekintzaileei lagunduz, eta baita ere gradu ondoko hezkuntza garatu nahi dugu, master berriz, aurre ikusten ditugu 7 master berri bultzatzea, gai desberdinetan, osasun arloan, jasangarritasunean, zentzumenen inguruan, digitalizazioaren inguruan, orduan, jarduera nahiko zabala da, helburua ekosistema bat sortzea da berrikuntza bultzatzeko. Entua eta enpresa aintzindariak irakartzea eta garatzea du ardatz guneak, ez da? Bai, esango nuke azkenean sortu nahi degula topagune bat, etxe bat, enpresa berritzaileak, ikerlariak, ekintzaileak, berritzaileak, gradu ondoko ikasleak guztiak, gastronomia eta elikaduraren erronken inguruan elkarlanean eta lanean arituko direnak. Proiektua dagoeneko onartuta dago, noizko aurreikusten duzu batetik obra kastea eta noizko ate irekiera hori? Orain arte, gu hasi ginen proiektuan 2020an, orain dela 3 urte da, nolabait pixkat ikuspegia eta etorkizuneko bisi hori lantzen, ez? Gero azkeneko urte honetan, urte terdian gehiago egondu da batetik udal mailan hirigintza ikuspegitik oso prozesu konplexua da, behar diren onarpen guztiak lortzea, eta gero bigarren zatian gurea, propioa dena, edukian lanean. Orduan, momentu honetan ari gera, azaroaren erdi aldera obrak hasiko direla aurreikusten,
horrasiko dira obrak, orain txekustuari gera eraikuntza egingo duen enpresa hautatzen, eta gero ja 18 bat hilabete izango dira, ondorioz, bastakit, 2025ko apirilean edo bukatuko dira obrak eta hasiko gera lanean eraikin berrean. Bukatu aurretik, Uliako auzo elkarteak eraikina eraikitzeari buruzko eztabaida egin zuen atzoko egunean, zuek ez zinen bertaratu, ez da Donostiako udaleko ordezkariak ere, izan ere, azkenaldian zer esana eman du proiektuak, ez da? Ikusi da, Donostian hainbat herritar kezatu direla, proiektuak ingurumean izan dezakeen inpaktua dela eta. Bai, gu oso kontziente gera eta entzuten ditugu kritika horiek. Batetik, gu atzo ez ginen joan eztabaida horretara, batetik guk eskatu genien bilera auzokideen elkarteari eta beraien erantzuna izan zen, eztabaida bat egin nahi zutela tramitazio urbanistikoari buruz, ez? Hau da, zergatik partzela hori esleitu zaion BCC fundazioari, zergatik plan hori, eta, guk uste dugu gure eztabaida, ez dela gurea eztabaida hori udal mailako prozesu bat izan da, gurea edukia da, ez? Eta edukian lanean aritzeko, gure kanalak eta gure gaur atzaldean daukagu gainera hiritarri zuzenduriko saio bat, atzaldeko 7, eta guk inbehar dugu lan oso sendo, hiritarrarekin eta hiriarekin, eztabaidak eta elkarrizketa bideak sortzeko, baino gurea edukia da. Ez hainbeste, udal mailako prozesuak hor gutxi daukagu izateko, ez? Eta gero, kritikei begira, esan nahiko nuke, entzun dugu hasieratik, ez? Nolabait gune berde horren inguruko kritika, eta esango nuke kontutan hartu ditugula, hau da, eraikin berde bat da, goiko sapaiak suposatuko du hiriarentzat eta auzoarentzat parke bat, mantenduko dira momentu honetan egiten diren jarduerak bertan, aisialdirako, txakurra pasiatzeko, edozein gauzetarako gaur egun egiten dira posible izango da egitea, eta gero kritikatu izan da hor 100 urteko 100 zugaitz daudela, eta hor, gutxosten bate azkenean enkargatu behar izan genuen, 15 zugaitz daude, horietatik 180 berraldatuko ditugu, gero arbusto batzuk daude ezin direnak berraldatu, baina berriak sartuko ditugu, gaur Inigo Segurola paisajistarekin ere prentsaurrekoan egondu da, eta azaldu dugu zein den gure proposamena, eta ni lasai nago zentzu horretan, kritika horiek kontutan izan ditugu, eta zona berde guzti hori mantenduko da eraikin berriarekin. Eskerrik asko Jose Mari Aizega, Kulinari Zenterreko zuzendaria gurekin izateagatik, eta laster arte. Eskerrik asko zuei, urrengora arte, ondo izan. Entzun dugu ez, udalak onartu duen proiektua, auzotarrak kezu daude, euren kezkak edo guztiz ez direla erantzun badirudi, atzoko egunean eztabaida izan zuten, eta EAJ, PS eta Kulinari Zenterreko ordezkariak ez ziren bertan izan. Hemen 3 agente klabe daude, batetik Kulinari Zenterra, gogoratu behar dugu enpresa pribatu bat dela, eta biziki importantia da, enpresa modun jarduten duela, eta orduan lizitatzeko aukera dauka, bestetik dago udalak, niretzako erantzukizun garrantzitsuena duen instituzioa dela, eta bestetik, bizilagunak agente sozial modun. Hemen dakaguna da, udalak enpresa bati esleitu diola, edo zeditu diola parsela bat bertako proiektu bat egiteko. Hau da gertatu bitnana, eta orduan, bizilagunak esan duten nolatan espazio publiko bat, enpresa pribatu baterako, eta ez edozein espazio publikoa, baizik eta biziki naturala den espazio publikoa, orduan. Enpresak egingo du guraduna, enpresak jarduten du modu pribatu batean. Hemen galdetu behar dioguna gure burua dira zergatik udalak horrelako prioridadeak dakan. Eta
ze bilatzen ari da horrekin, ez? Eta niretzako hori da klabea, ez? Egia da, baskulina izarte egingo duela bere kontrolak eta, niretzako ona izango da, eta orduan aurrera jungo da, ez? Baina gogoratu behar dugu, ez? Enpresa pribatua dela, espazio publiko bat kudeatzen, ez? Eta hori, ondorioa daka, ez? Eta, nik uste ikuspuntu demokratiko batetik espazio publikoa normalean erabili behar dula bizilagunak, ez? Eta bizilagunak hori dira eskatzen ari direna, ez? Gurea da kalea, gurea da espazio publikoa, gu sortu beharko genuke hemen nahi dugun proiektuaren diseinua, ez? Hori batetik. Eta gero nahi beti basatzen zait Baskulinaren Zenter gauza bat, eta badakit ez da torrela bat, baina nik irudiak ikusita eta ikustea Zukaldea, eta beti gizonen irudiak egiten dit mina, eta beti aprobetxatzen dut ezateko, zen Euskal Herrian egon da, eta ze importantzia dakan Zukaldea guretzako, eta gizonak eramatea lidergoa, iruditzen zaitez patriarkatuaren adibeiderik politxena eta tamalgarriena, Zukaldea eta gizonak. Baina badakit gai honekin ez datorrela, da pixkat pina sartzeko. Ni badator, nik uste dut baita ere daudela plan ezberdinetako hausnarketak edo eztabaidak, ez? Eta, bera bere paperean baita ere kokatu du, ez? Bakoitzari dagokiona, ez? Eta bera kokatu du edukietan eta proiektuaren oninorakoetan, eta bestea dela, eta benetan nik uste dut dauela aferetariko garrantzituarikoa da, eta ez ere azkeneko asteetan Donostia hiri ereduaren inguruan baita ere sortzen direzen eztabaida ezberdinen logika orokor bat, ez? Porque hau da beste adibide bat, baina etxebizitzaren gaiaren ingurua dago, oin gitxi hotelen lizentziazioaren auzo batzuetan jada zeinetan heltzen da puntu bateran non ezinezkoa da eraikitzea zeiakaro, eske tope batera heldu da, baina Donosti ezagutzen dago, ez da, hiri bat da Euskal Herrikoa bere dimentsioa duena, eta neurri batean baita ere galdetu beharko geniokena da, ze hiri eredurantz doan, aspaldi doana, baina batez ere ze indartzen ari dan eta ze sakonera mailarekin eta ze azeleratze edo zelako abiadurarekin. Eta nik uste hori kuestionagarria badala bere baitan eta hausnartzekoa. Ze azkenean hiritarrak bizitzeko toki nagusia izan barko liratezke beste gauza askoren artean, baina hori nagusiki. Eta zentruan zer jartzen duzuen arabera, eredu bat edo beste bat sortzen duzu proiektu batzuk oso egitasmo, ez dakit, onak izan daitezkenak, edo oso dimentsio handiko izan daitezkenak, ekonomikoki ez dakiz erbideragarri izan daitezkenak, baina agian igual bestelako lehentasun batzu martxan jartzen badituzu, beste oreka batzuk topatzen dituzun, ez? Eta batez ere, hiritarrei baitere igual bestelako mezu batzuk zabaltzen dizkiozunean, ez? Hau da, igual horrelako eredu bat prokatuko du hemen, baina bestelako eredu hauek baitera alternatiba bezala jarriko ditugu oreka bat topatu nahian. Horrelako mezuak ez ditugu askorik jasotzen, batez ere Donostiko udaletik. Orduen nik uste horrek preokupazio puntua sortaraztea eta auzotarren partetik eszeptismo hori areagotzea, nik uste logiko dela. Gainera dagoenean, eta ustot zulinik horra puntatu duela, dela klabea dagoena, ez? Proiektu pribatu bati esleitu jako, eremu publiko bateko lurralde bat bera kudeatzeko, beraz, publikoa guztiona dana utziako izatea, publikoa edo guztiona izatea, eta hori pribatu batek egingo duen. Ez da gero agian bereiek sostengartasun ikuspegitik bestelako gauza batzuek aurrikusi edo ez. Hori da beste gauza bat. Berdea, eta de hecho ez bizilaguneko hori da egiten dioten kritika ez, holan ikusitan ikusten dut proiektua eta pentsatzen badet, jakiten ez badet, benetan Baskulinaren Zenterela enpresa pribatuan ikusten dut, jasangarria da, politxa, gurea, holan oso polita da ikusia, baina horren atzean dagoena da espazio publikoaren privatizazioa. Jakin da gainea momentuntan ari garela izugarrizko eztabaida potente bat edukitzen krisi energetikoaz eta klimatikoaz, eta espazio publikoaren berreskuratze beharraz, orduan, marketinga ondo egiten dute, hori ala da. Eta aitortu behar zaio. Bakotza bere paperen eta bere rolean eta bere funtzioan jokatu da, eta zuzendaria berea bete du, ez? Eta ni aprobetxatuz, jake zurinek botadun kuina bat, ni baitere nire kuina saltuko tonetan, abisatzen doia da. Eta dala, niri anglizismoek eta horrelako ez aparte, hori bakotza berea dauko, baina egia da baitere Euskal Herrian gastronomiak, elikadurak, kulturalki duen garrantzia eta historikoki izan duena alaberrezkoa da.
Eta ni zelan bait horrelako proiektu eta egitasmoek eukin dezaketen ekarrera, dimentsioa, mundu mailan jartzen gaituzten kokalekua kolokan jarri gabe, nik baitere uste baitere neko kuestionagarria dela horrelako egitasmoetara nor heltzeko gaitasuna duen, ez? Eta zenbateko diru ekarrera beharrezkoa da horrelako eliteari begirako noiteko egitasmoetan parte hartu ahal izateko, ez? Eta uste baitere elementu hori nahiko determinante izan beharko litzateke publikoak kudeatzen duenetik neurtzeko benetan horrelako egitasmo batek zenbateko jendarte kapatara heltzeko gaitasuna daukan eta zenbateko parte hartzerako aukerak emoten dituen, ez? Eta ni nahiko nioke baiteren entzun orduen zenbat beka sustatuko dituen eta zenbateko jende ezberdin, anitz ezberdin bat baitere bertaratzeko politika soziala sustatuko dituen, horren ondorioz baitere igual neurtzeko proiektu horrek zelako enkaje maila aukin beharko lukeen horrelako hiri eredu batean, ez? Eta horri buruz gutxiago hitz egiten da, orduen hor nire kuina. Solasaldia abiatu dugu politika erdigunean jarrita, izan ere, Jaurlaritzako agintaldia amaitu aurretik, azken politika orokorreko bilkura dute gaurko egunean, Urkulluk abiatu du bere hitzaldia esanez autokritika egingo zuela, eta gerora berean, azaldu du, lankidetzaren beharra edo defendatu eta azaldu du. Kortetxo bat ikusiko dugu eta jarraian helduko diogu. Batzuk uste dute aurrera egiteko bide bakarra aurrez aurreko konfrontazioa dela. Aurka egitea, zatitzea, tentsioak sortzea. Kexa, protesta edo iraina etengabe baliatzea da haien kultura politikoaren ardatza. Nire ustez, jarrera hori anakronismo bat da. Gure iparrak jarraituko du izaten egonkortasunari eta lankidetzari modu konstruktiboan eustea. Ez diot autokritikari inoiz uko egingo, ez da etengabeko hobekuntzari ere. Iskanbila garai honetan populismoak eta demagogia gogorrari diren sasoian, balioetan oinarritutako politika indartzea defendatzen dut. Herritarrek erakundeetan eta gure demokrazia eta autogobernu ereduan konfiantza berreskuratzeko balioak. Lankidetzaren beharra defendatu du, mezua helarazi die gainontzeko alderdi edo eragilei ikusi dugun bezala, ezta? Bai, lankidetza hitza erabiltzen du, gogoratu behar dugu, ez? Eta uste bizik importantia dela, ez? EAJ-ko azken legealditan absolutua duen legealdi bakarra dela EAJ, beraz, lankidetza ez du behar, naiz eta koalizioa bai PSrekin, ez? Eta, berak egin du, ez? Ibilbide bat, ez? Azken urtean aurrera atera diren legeaz, eta itxegin du, ez? Adibidez, berdintasun legeaz, gazteriaren legeaz, RGIaz, eta barrekoak, eta oroar begiratzen badugu nola aurre egin dion lege horiei, nik esango nuke lankidetza gutxiarekin egin dula, ez? Normalean, bai, PSren muleta, eta erabiltzen dut itxa muleta nahita nahi ez, izanen du, baina oso gutxitan Elkarrekin Podemosekin atera izan ditu baten bat, pandemia legea gogora dezagun edo EH Bildurekin adibidez legemendio ambientalak, baina oroar bere legealdia modu bakarrean atera du, ez? Beraz, lankidetza eskatu, bai, baina materialki edo objetiboki lankidetza hori ez dago. Karo, galdera da ea egongo den hemendik aurrera, eta hori seguramente atxaldean ikusiko dugu bai oposizioak ekartzen dituen diskurtzen tonora begira, ez? Egia da beste aipu batzuk egin dituela, nik jarriko nuke begira da batetik zer esan duen eta zerk ahastu duen, ez? Zen ahastu duena bizik importantia da momentuntan, apreziazio hori aipurik ez feminismoari eta berdintasun politikei, jakin da momentu honetan mugimendu feministak ez greba orokor bat deitu duela, beraz badago hortxe eta zaintza krisi izugarri baten aurrean gabiltzala, aipurik ez egitea feminismora neri edo berdintasunera, berdintzait nola definitzen duten neri keskagarria iruditzen zait, jakin da gainea hauteskunde municipaletan bere aldarria izan dela ez gerpowerra edo emakumen potentzialidadea eta gaur osoko bilkura honetan nik uste dut izugarrizko aukera galdu duela. Ez gauza bera gertatu da politika ekologikoekin, aipurik ez oso gutxi eta emergentzia klimatiko baten aurrean gaude eta gainera Eusko Jaurlaritzak izugarrizko
beharrezko kompetentziak daka honekin, ez? Hori ahastutakoa, ez? Eta zeri egin dio erreferentzia, nik esango nuke, batez be, 3 puntu behi, batetik osakidetzari hori da eman digun titularra, ez? Itxaron zerrendak murriztuko duela, ez dakit gogoratzen duzuen pasaden urteko osoko bilkura, baina gauza bera zantzun, oroar, osakidetzari helduko ziola, eta guain osakidetzari helduko diola, hori esan nahi dugu, osakidetzari ez diola heldu. Orduan, hortxe dago autokritika, baina, bueno, ondo saldu digu, ez? Eta bide batez, itxaron zerrendak murriztea legeak behartzen duen kontu bada. Beraz, berri hau, ez da berria, ez dago titularrik, ez? Komunikabide guztiak titularra jartzen agia, baina ez dago titularrik, ez? Dago ponposoaren kontua, ez? Bestetik, hezkuntzari egin dio referentzia eta hezkuntza legeari aurrera aterako duela esan du, baina momentuntan egoera da PSek, zalantzak dituela euskararen inguruan, ez, eredu linguistikaren inguruan, eta EH Bilduk ere nahiko kritikak egin diola momentuntan hezkuntza legari Elkarrekin Podemos kanpoan dago, beraz, bai, aterako du hezkuntza legea, baina nola berriz ere ez, titularra, baina errealidaderik ez. Eta azken eta importantea, eta nik uste eta hau ere emango digula eztabaidatzeko, estatus politiko hori, ez, zer den eta nora, ez, eta bai hitz egin du, egia da, azken bi osoko bilkuretan etzula aipurik egin gure egora ontara, baina niretzako hemen klabea da jarri dula Espainiara begira, eta Euskal Herrira, ez, estatu berri bat behar dugu, ponentzia reaktibatu behar da, konbentzio hori esan du, eta autogobernu gehiago. Bai? Baina begira Madrilen, ez? Madrilen lortu behar dugu hause, gurea den hori, hemen ez dugula egin behar, ez? Orduan, hor bai izten du, ez? Nik uste dut, diskurtso edo posibilidades soberanistai atea, ez? Nik esango nuke hori izan dela pixkat gaur ikusi duguna. Atzaldean, mamia ongo da, nik uste dut beti osoko bilkuraren interesgarriena atzaldean data hor beti. Bai, bueno, ni igual aipamen egingo dotzet baitere aipatu duenari eta apurtxue bere retorika ere badagana, ez? Protesta, konfrontazio, tentsio, ez dakiz kulturala bihurtzen den horri begirakoa, ez? Eta, klaro, nik ez dakite adibidez, protesta eta konfrontazio eta tentsio horren barruan sartzen baditun adibidez, ez dakitzen bat ikasle eta gurasok kurtsoa hasi dutela, 7.000-tik gora eskolako transporterik gabe. Claro, zer egin behar dute? Tentsioa eta provokazioa eta konfrontazioa ez sortarazi, ez protestatu, ez adirazi berein ordezkari politikoei daukaten behar izana eta eslako utxunia dagoen eta eslako gabezia dagoen. Entzundi izan diegu pasadan astean, edo aste honetan, unibertsiadean baitere ez, irakasleen ordezkapenen kontua baitere dauden gatazkak edo dauden arriskuak eta inkluso hitzen izan dute horrela jarraituz gero igual greba batuen testingun aurki daitezken. Orduan, horrek ere ez dira ordezkari publikoek eta batez ere arduan nagusi deukizenak kontuan hartu beharko leukienak. Orduan, badirudi ez entzun da edo zaratarik ez atarata, badirudi arazoa ez dela existitzen, ez? Eta hori dela maila batean politika ulertzeko modu bat, ez? Eta hortik abiatzen duela baitere bere ikuspegia edo bere begira da, ez? Gau beste gaia da, nork egiten duen zarata. Zen zarata bai egiten ditu eragile sozialak, baina gogora ezagun zen olako aurre kanpaina izan degun EAJak zarata egin da. Bai, horregatik, eta ni joan baitere zu lehen aipatu duzunan hildotik, ez? Klaro, adibidez, eta osasungintzari helduta, ez? Ikusi izan dugu azkeneko batez ere, jartzea beti denbora tarte bat urtean, ez? Aurretik datorrena, baina azkeneko urtean, kronifikatu dana, areagotu dana, eta inkluso inkestetan eta horrela ikusi izan dana da, jendartearen prekupazioan areagotu izan dela osasun zerbitzua arazo larriak ikusten ari delako, jendartearen zati handi batek pairatzen ari dituelako, eta horrekiko noreteko erantzun positiborik ez dutelako sumatzen, ez? Orduan, hori bere baitan, arazo sozial, politiko, instituzional bat da, eta horren inguruko azalarazte bat egitea ezinbestekoa da, benetan ordezkari politikoek horren inguruko aterabide bat egiten, ez? Eta horren aurrean,
erantzunak izatea, bai, egingo dugu, edo egin beharko genukena aurretik eginda egon behar sana egitera behartua gaudenak beteko dugula, hori ez da, ordezkari politiko batean gandik entzun beharko genuken, ez dakit, gutxienez hemendik eta kurso bateko ibilbien jaso beharko gendukena. Orduen, nahiko paradoxiko erutzen zaida, aipamena egiten dituela egoera komplexoago edo apurtxoen nahaztuago egiteko dauden joerak, baina aldiz ez du erreparatzen benetan arazo struktural horiek daudenean edo problematika sozial konkretu daudenean, ordezkari politikoak erantzun beharko lioketela eta horreri noraiteko erantzunik ez dutela topatzen horrelako adierazpenetan eta horrelako diskursuetan. Eta hori, benetan dela, gaur egun daukagun drama politiko-instituzional nahiko handi bat. Eta gero, bigarren aipamena, eta da, niri autogobernuena nahiko esanguratxo egiten zait, batez ere, autogobernuaren inguruan aurreko urteetan baitere aipamen gutxi egin izan delako, transferentzien inguruan beti egonda historikoki eztabaida bat, EAE versus estatua, nolabait kokatzea gaitik. Egia da azkenek urtan batzuk jaso izan direzela, egia da baitere, inkluso arazo batzuek lehenagotik baitere egon direzen eskumen batzuen bitartez, aterabide bat eman alzitzaienak ez direla kurritu, horra dibidez oso fraglantea da pentsioena, oza, pentsioen... Hori da, gainera, diskurtzon da. Pentsioena, gaur egun, autogobernu honek daukon eskumenen baitan, moduak badaude, pentsioak modu duinago batean kokatzeko. Eta hori ez da, ez azkeneko urteko azoile, baizik eta jada urte batzu dramagun elementu bat da, baina horreri esaio heltzen, ez? Eta testu inguru gainera, Espainiako testu inguruan baitera aldatu izan denean, pentsioen kontuan egon dizenen elementu guztiekaz. Orduan, zelan bait, herritarren behar izanei nola heldu, uste dut esanguratxoa dela. Eta azkeneko aipamena, igual, ados nagoelako aipatu duenarekin, ez? Lenguari lotuz, ez? Egia da horrelako diskursotan, borondat eta egitasmo asko orkestu daitezkela, eta igual titular izlarrietan gara daitezken esaldi bonposoak direla, ez? Baina, klaro, benetan hemen dauden herri akordio ezberdinak lortzeko, horrelako bitarteko baten bidez egikaritzeko, hemen baitere, arduradun politikoek jarri behar dute baitele, noraiteko prozesu oso bat, ez? Eta hezkuntza legedia aipatzen danean, benetan hori urrengoko 9 hilabetetan, gehienez, niote, denborak horra direlako, gehienez, 9 hilabetetan, atera ahal izateko, zer egingo duen Eusko Jaurlaritzak edo Eusko Jaurlaritzantako gobernuak azaldu beharko luke, ez? Kontuan hartu baitere, gaur egun daukagun kontekstuan, ez? Eta justu aurreko astean egon ginen honi buruz hitz egiten. Orduen, zehaztapen gehiago beharko litzateke. Hezkuntza legedi horren inguruan garapen guzti hori egin ahal izateko eta egikaritzeko, zer egingo du? Eta zer planteatzen duen? Hori da nitzako lider politikoa izatea, ez? Aurkeztea eta hori kolideratzea besteak notzeko alderdi edo eremu ezberdinekin. Bestalde Urkulluren esan eta lankidetza publiko-pribatuan nahitaezkoa da, ekimen pribatuak erakundeen laguntza eta babesa behar du, eta erakundeek ekimen pribatuena. Korte bat jarriko dugu adierazpen horiekin eta hori helduko dio. Lankidetza publiko-pribatua nahitaezkoa da. Ekimen pribatuak erakundeen laguntza eta lankidetza behar du. Erakundeok ekimen pribatuaren ekarpena behar dugu. Erakundeen eta hirugarren sektore sozialaren arteko lankidetza kohesioaren bermea da. Hori guztia Euskadiren nortasun ikurra da. Lorpenak ahalegin kolektiboaren emaitza dira. Printzipio hori hitz batean laburbiltzen da, auzolana. Auzolana aipatu du, lankidetza publiko-pribatua. Bueno, nik uste dut auzolana beste gauza bat dela, eta seguramente definizioan eztabaida sutsua eukiko genuk ezak ni auzolana den, ez, enpresa pribatu eta publikoen arteko lankidetza. Hori, justuki nik uste dut honen inguruan atxaldean asko itzingo dela, zen hemen mamian dagoena da eredua. Ez, alderdi bakoitzak aurkezten duen eredua, ez? Eta hemen ikusiko duguna, seguramente arratzaldean da, alderdi popularra bat etorriko dela, hemen Urkulluk aurkeztu duen ereduarekin, eta EH Bilduk eta Elkarrekin Podemos igoko dute tonua, ez? Egia da, Urkulluk planteatzen duena lankidetza honekin da historikoki azken urteetan EAJak egin duena, eta ez bakarrik Eusko Legebiltzarrean, baizik eta oro har
edo zein instituzioan eta adibidez hezkuntza legean egin nahi dutena, ez? Eta hortze dator Elkarrekin Podemos egiten duen kritika, ez? Kontzertatu edo itunpeko eskoleko presentziari, ez? Leno, ez? Komentatzen genuen ofean, ez? Basque Culinary Center itxegin dugu, eta hori da. Horren adibide, ez? Atxaldean ezinbestekoa izango da hauze ere ikusiko dugu, ez? Osakidetzaren privatizazio horren bueltan, ez? Lankidetza hori nola gauzatzen da, eta seguramente hartzaldean ere proposamenak etorriko dira, bestelakoak izango dira, baina txanda da, ez? Oposizioak batetik Urkulluren diskurtsoari kritika edo analizia egiteko, baina mahai gainean ere ipintzeko zenolako proposamenak dakarten, ez? Eta hor nik uste dut Bilduren papera ezinbestekoa da, ez dakigu ze tonoan aterako den, tono gogorrean eta oposizio gogorra batean edo konstruktiboan, baina atzalean da momentua Bilduk alternatiba modun agertzeko, ez? Jakinda momentuntan gainera, ez? Elektoralki oso momentu hon batean daudela, ez? Seguramente ikusiko dugu Elkarrekin Podemos oso tono gogor batean, ez? Benetan jokoan dago, elektoralki jokoan duena handia ez dalako. Eta hortzen ikusten klabea izango dela ere, PSren figura zenolako tonoa hartuko duen, ez? Lehenengo reakzioak entzun da, nahiko eroso sentitzen da EAJaren diskurtso honekin, baina, zein izango dan bere papera, ez? Autogobernuari begira, ez dator bat EAJak planteatutako postuladoekin, eta Alderdi Popularra badakigu amnistia aterako du seguramente paseoan, nola ingo den ez dakigu, baina hortze klabe batzuk, ez? Bai, argi dauena da, horrelako saioak ezin ditugu, gaur egun dagoen testuinguru politiko orokorretik kanpo, ez? Eta egia da, erabaten edo besteen eragingo du, eta danek, eta jendarteak baitere ikusiko dute, ez hainbeste igual, baina elementu batzuek oso klabe elektoraletan kokatuak esango direzenak. Bai, elektoralki nondik gantozen, badirudi aspaldiko gauza bat dira, baina maiatzen izan ziren hauteskunde batzuk oso importanteak eta Euskal Herrien eragin zuzen bat eukin zeurienak, eta gero batez ere ustailekoak, eta horrek ondino oraindik orain resolbitu gabe batzuk eta beste batzuk martxan jarrita daudenak, eragin bat badaukate, eta batez ere ziklo elektoral horrek baitere daukalako bestelako zeru mugo bat, eta horren testu inguruan kokatzen den urte hau dalako. Orduen, horren maila batean ikustot eragin zuzen bat dauko, eta hor, Urkullu lehendakaria da, baina Urkullu lehendakaria da, eta da baitere alderdi politiko zehatz batetakoa. Alderdi hori, oraindik orain, ikusteko dago, nola dagoen asimilatzen aurreko ziklo elektoraleko erronkek utzi duten lekuan, eta hurrengokoi begira zemotako erreakzio maila aukin dezake. Nik uste dut adibidez, seguramente azpimarra berezi batzuk egitea, lehen adibidez aipatu dugun bezala, Osakidetzari, uste dut, tomamos nota, esaten den modu horri begirako noiteko keinuak badirela, preokupazio sozialak non, guk horreri begira zelako aterabide bat aurkez genezaken edo irudika dezakegun, oso kontuan hartu beharko litzatekela. Eta gero, ados nago, badaude beste alderdi batzuek baitere, normala den moduan, alternatiba politiko baten perspektiben gokatuko direzenak, eta nik uste dut, modu propositiboan baitere kritika zorrotzak egin daitezkela, eta esan, benetan gaur eguneko eredu honek alternatiba bat baduela adierazteko moduak badaudelako, eta inkluso elkarlanak baitere eta sinergiak sortarazteko elementu komunak sor daitezkela, termino progresista eraldatzailago batzutan koka daitezkenak batetik, edo bigarrenik, herri honetan regenerazio politikoan eta demokrazi parte hartzailean sakontzeko bitarteko horietan, badaudelako bestelako ereduak, nahiko, ez dakit, enkistatua dagoen funtsatzeko modu bate gainditzeko bidea izan daitezkenak. Eta nik uste dut hori ere kritika zorrotzat egiteko modu bat da gaur eguneko gure, ez dakit, gure ereduain estanko bat izan dana edo irudikatu izan danarekiko, ez? Eta gero nik azkeneko apunte bat, ez? Eta uste dut hemen badauela elementu batzuek, badaukatela, ez dakit, ez? Zu kostientan gero eta errotzen maila daukatenak, eta ez dakiz maila arteko, ez dut esango zilegitasuna, ze badaukate, eta sinesgarritasuna daukaten askotan batez ere PNV-ren gandik jasotzen diren mezu batzuk, ez?
kudeatzaile ona eta oasiren eta bar, nik uste dut mantra batzuek baitere badaukate higadura maila bat, eta beste hainbeste daukate askotan baitere horrelako diskurso utxal batzuek baitere daukaten eragin maila, eta nik uste dut hori baitere neurtu beharko luketela. Bai, igual, pixkat, ez diskurtsoari edo bukaera emateko niri oso seguratua eruditzait Europaren inguruan egin duen diskurtsoa, egia dagoen itzin degula, pixkat EAEko diagnostiko eta analizia eta baita Espainiarekiko harremana, baina oso tarte gutxi utzi dio Europari, baina bi kontutan jarri du referentzia eta oso klabea da. Batetik segurtasunean, hor dakagu gure erronka, Karo, hori ja negutzat ultraeskuinaren diskurtsoa dela, hori ez, Europa inseguro batean bizitzen garela zeinetan seguridade falta handi bat dagoen, hortzera begira oso arriskutsua da, ez? Eta ez, benetan, Europa berdinzale baten irudian, eta eje Atlantikoan ere, erregio hortan jarri du, estrenaren berreskurapenean, AHT daukagu buruan, orduan, nik uste bi aipu hortara jartzea begirada oso esaguratzua da, ez? Porque Europaren hauteskundeak datozte ere ekainan, hortze ditugu, normalean jendea, bueno, ez dago oso konektatuta hauteskunde horietara, baina Europan erabaki oso importanteak hartzen dira, altzuen adibidez begira jarri migrazio politikan eta ez du jarri, segurtasun politikan jarri du, ez? Alegia fronteretan, alegian ejertzitotan, alegian armetan, eta ez migrazio politikan, ez akogida politiketan, altzuen ere jarri lehen sektoreko politika agrarioan eta ez du jarri, nahiago izan du infrastrukturan berriz ere eredua, ez? Oso aiputxikia izan da, baina nik uste dut oso ondo ikusten dela, ez, Europaren diskurtso horretan, zein da EAJaren iruditegi makro hori, ez? Eta adibidez nahiko esanguratzua da, azkeneko hilabetetan badarama denboratxo bat, ez? Batez ere bigarren alde hau, ez? Ege ardatz atlantikoen inguruko badara diskurso bat egin nahian, eta gainera kokatzen, ez? Hori da, ez? Eta euroregioaren elementuen inguruan, eurohirien inguruko hausnarketak izan ditu, eta egia da, zu lehen aipatu duzu baitere, ez? Igual arrotzagoak geratzen zaizkigun noiteko eztabaida hausnarketa batzuk dira, heldu beharko dizkiogunak hala beharrez, gainera nik uste dut dana moduan badaukate bere arriskuak, ereduen inguruan eta bar dauden talken gaitik, baina baitere egon daitezke potentzialide batzuk, eta gu herri zapaldu bat gara zatitua daukaguna, eta Europako nazioen Europa hori baitere edo herrien Europa hori eraikitzeko moduak baitere topa daitezke. Ez dakit, ez da bai da horiek nik uste dut interesgarria direla, eta gero emoten duela baitere nahiko esanguratsua, ez dakit, oin igual botako nire hor dagoa, eta dala, claro, igual baitere, zelako une politikoan, seguramente argituko danaren arabera Espainiarrena, baina aukera asko ditu baitere, EAEko hauteskundeak Europako egunarekin baitere uztartzea, ez? Eta zelan bait, diskurtso horien uztarketa ezinbesteko izango da kanpaina baten testu inguruan, ez? Orduen horrelako gauzak ja dejadak ustea garrantzitsua da, eta ia da, termino horietan baitere koka daitekela hurrengo erronka elektorala herri honetan, eta horrela neurtu beharko dugula. Eskumenak aipatu ditugu baita ere Urkulluk, eta oraingoan bai autogobernuari buruz hitz egin du, diskurtsoaren erdialdean eta amaieran baita ere. Kortea ikusiko dugu adierazpenak eta jarraian heltzen diogu. Gure autogobernuaren osasuna eta nazioartekotzeko dugun gaitasuna funtsezkoak dira gure herriaren etorkizunerako. Autogobernua eta nazioartekotzea txanpon beraren bi aldeak dira. Gure herriaren gorputza eta arima irudikatzen dituzte. Autogobernua hobetu, sakondu eta sustatu behar dugu, etorkizunean etorriko zaizkigun erronkei eta desafioi aurre egiten jarraitzeko. Entzun dugu, ez? Zein erdigunean jarri duela autogobernua eta behin baino gehiagotan gainera, aipatu du. Bai, egia da, beste urtekin konparatuta, presentzia bat eduki duela autogobernuaren gaia, eta nik uste hori berez ona gala, ez, batxutan, nipazean urteko diskurtsoan esaten non gaude, Euskal Herrian gaude, ez gaude, non, zen Euskal Herriaren inguruko eredu territorialaz ez da hitz egiten, ez, orduan, nik uste hori positiboa dela, egia da kutsu elektorala ere badakala, ez, batetik EAEko hauteskundeak datozelako, eta bestetik, ez, momentundan Espainian, Junts eta horren inguruko diskurtsoak ezinbestekoak dira, Sánchez
presidentea izateko, orduan oso neurtuta dago. Eta hemen, klaro, daude bi klabe, batetik dago autogobernua, eta bestetik daude transferentziak. Eta bi gai hauek da justuki bere sozioerreferentearekin talka egiten duen bi gaiak, ez? Batetik transferentziak PSren kontua, PSOEren kontuak direlako, bai eta Unidas Podemosena, baina, bueno, oro har faltatzen direnak dira PSOEren karterarenak, eta bestetik, ez, bueno, argi dakagulako PSOEk autogobernuaren inguruko eztabaida horretan oso urrun dagoela EAJak. Orduan gaur arratsaldean ere ikusiko dugu, ez, zenolako jarrera hartzen duen PSOEk honen inguruan, eta, bueno, ikusi ez dakagu zenolako osasuna duen koalizioa, ez, printzipioz, nik ez dut uste kritika handirik egongo denik, baina hause da euren artean dagoen talka, ez, eta baita ere, hortza ikusi beharko dugu ere Bilduk zenolako irakurketa egiten dion Urkullu jarri duen autogobernuaren ereduari, ez, autogobernu hori beti konstituzio barrenean ubikatu ditu, ez? Konstituzio honen inguruan hartuko ditugu gure erabakiak, ikustu Bildu honekin, uste ambizio, Oihan Atzebarrietak, ez, egin duenean valorazioa ambizio gabeko diskurtso bezala definitu izan du, eta nik uste dut buruan autogobernuaren inguruko analizia zekatela, hortxe ere ikusi behar dugu, ez? Elkarrekin Podemos ze postura hartzen duen, zen printzipioz Urkulluk esan duena da Espainian nazioen plurinazionalidadearen inguruko eztabaida egin behar dela, honekin nahiko eroso sentitzen da Elkarrekin Podemos, Partido Sozialista ez hain asko, Alderdi Popularra nola ez, eta Bilduk ez, orduan nik uste honen inguruan ejungo dela batez ere atxaldeko eztabaida, zerbizio publikoak eta autogobernua edo estatus berria, ez, orain erabiltzen du autogobernua, estatus berria erabili izan du orain dela urteak, orduan hortze galera bat dago behintzat diskurtzigoki. Bai, justo bukaratik hasitan iruditzen jaztena da, claro, autogobernua esan digun, gure burua gobernatzeko autonomia edo gaitasun gehiagoren logika, ezinezko daukaguna da deslosatu edo deslotu, benetan gaur egun daukagun noiteko zio politikoen inguruko eztabaida bat emon gabe. Eta hori legegintzan abiatu zuenean, aipatu zuen, estatusaren inguruko eztabaida sustatuko zuela, ja ez dakit non daukan diskurso hori, baina argi dagoena da, gero eta debaluatuago egon dela, puntu batera arte, zeinetan kasi eztabaida parlamentariotik desagertu duela, eta gainera, non eta, ni bueltatzen ezberdinean, non eta gainera, testu inguru politikoa justo jartzen gaituen bestelako ataka batean. Egia da, seguramente, inork ez zuen aurrikusiko, Espainiar hauteskunden ondoren atera dien indar korrelazio ondorioz, batez ere adibidez Kataluniako agendak markatuko zituela hainbat eta hainbat eztabaida, baina horrela izan da, eta horrelako testu inguru baten aurrean, nik uste dut, gure gobernantzetatik apurtxuet, bestelako aldarte batekin agertzea eskatzen duela, eta lehenagotik pasaukan egina diskursoa paragrafo pare bat aldatzea, baina esaukon, baina gutxinez tono apurtxu daitere, tono ez dut esan nahi bortizkeri ikuspegitik, baizik eta apurtxu bet exigentzia maila baitere, eta gure noiteko aitortzatik ere bestelako hausnarketa batzuk baitere plazaratzea. Aldiz, elementu politiko sakoneko horren deloiteko desagerpenak, gestio utzeko elementua bezala kontxiratzera, utxaen urrenekoa da, bata bestetik ezin da deslotu, eta are gehiago daukagunean, hori, testinguru oroko horrean dauzkagunean elementu batzuek erdigunen jartzen egituela gaur egun estatu honen konfigurazioaren noiteko sustrai sakonenak. Eta Euskal Herriak edo Euskal Herrien zati batek ez badaukarren inguruko iritzi propiorik, zer pentsau eman barko zigun, benetan ordezkaritza politikoa daukogunetik. Orduen ikuste dut bestelako altxatze bat baitere eskatzea badagokigu. Eta gero, aipamentxo bat batez ere, eta seguramente, orain dela, ez dakit ez, 3 aste edo egin zuen ez, iritzi artikulua, 2 aste, ez dut goratzen zenbat, seguramente apurtxu edo baitere ez, bere horrelako puesta de escena baten aurrean, noraiteko bere posizio politiko-ideologiko izan daiteken inguruan, baina oraindik orain ez digu argitu ez dara hori zer dan, eta uste dut
jendartean ikuspegitik besteak beste, kontzeptuaren inguruko nahazte bat baino, hemen beharrezkoa daukaguna da, gaur egun daukagun errealitatetik abiatuta, baina benetako eztabaida sozial, politiko, instituzional bat emoteko baldintzak emotea, ez. Eta termino demokratikoetan. Gainera ulertuta, demokraziaren hitz larri horien noiteko garapen eta sakonketaren ariketa oso handi bat eta potentia dela. Eta benetan horrela aurrera pausak emoteko aukera bat emon daitekena. Eta nik hor hausona topatzen dut. Beste leku batzuetan, berak pokatzen duen terminoetan, ez hainbeste. Orduen uste dut hor heldu barko geniokela, ez. 40 minutu barru abiatuko da berriro eztabaida, ikusiko dugu beraz, eta gainontzeko alderdien txanda izango da. Beste bilera bat izango dugu asteartean New Yorken, klima larrialdia izango dute bertan izpide, eta goi bilera hori salatzeko bihar bertan manifestazioa egingo dute Bilbon, eta gain beste hainbat lekutan baita ere igandean, ezta? Erregai fosilak amaitzeko eskatzeko zehazki manifestazioa egingo dute Bilbon, bideo bat ikusiko dugu eta modu labur batean gero helduko digu gaiari. Talde ekologistek salatu dute, nazioarteko emisio kutsatzailek gora egiten jarraitzen dutela, eta gainera murrizketak ezartzetik oso urrun daudela, eta gainera gurean Petronor enpresa jarri dute adibidetzat, izan ere egiten dituen kalteak salatu dituzte. Bai, eta gainera maila batean horrelako aldarrikapenek edo gainean jartzen dituzte benetan zentzu direzen herri erronkak eta horiekiko ze posizio eta ze eztabaida daukin beharko genuke, ez? Eta elkar lotu egon daitezke aurretik berdin dugun minutu guztiekin, ez? Baina aldiz honen gainean, lehen Zurinek aipatu duen moduan, ezer gutxi edo ezebez, ez? Aipatu izan da, beraz, distantzia, ez? Ze eztabaida sozial eta instituzioen artean dagoena. Eta gero, nik igual erreflexio moduan baitere, ez? Hor badaude bi elementu nik uste dut heldu beharko dizkiogunak, eta dala batetik, oraindik orain guretzako kulturalki oso urrun ikusten dugun egoera bat da, ze klima larrialdiaz hitz egiten dugu eta pasan aste hitz egin genuen, uda honetan eukin dituen pasarte guztiak, aste honetan eukin ditugu baitere, eta gehiagotan emongo da, eta askotan daukagu sentsazio bat, beste leku baten gertatzen direzen zerbait direla, baina gurean daude, eta horreri heldu behar diogula, urgentzia bat daukagula, eztabaida hiltzeko momentuan, eta bigarreni batez ere hemen, gero erantzunkizunak ezberdinak kokatu behar ditugula, eta Petronorren eneko simboliko eta sintomatiko iruditzen zait, ez? Hemen elite bat, bereien produkzioaren arabera etekin handiak lortzen ari dituz, horiek baina batean gainera daukate erantzunkizun oso berezi bat gaur egun herri gisa edo bete beharko dituzken neurriak ez betetzeko, eta horiekiko baitere, exigentza maila baitere aurreagotu behar dugu, beraz, interpelazio zuzena bereiei ere badagokie. Horrek ez du esan nahi, beste gainontzeko egin behar ez dugunik ezer. Esan nahi duguna da, neurtu behar dugula nork duen erantzunkizun gehien, eta nork egin behar duen gehien, aukera gehiago dituelako besteak beste, eta nork ez bestelako plano batean kokatu bereen bete beharrak. Justuki horri helduta, ez? Nime hogatzen zazioa, erronka oso handia da, integrala da, strukturala da, makromeso eta mikro mailan hartu beharrekoak dira erabakiak, eta gainera urgentziazko erabakiak hartu behar dira, ez? Horregatik zentzua dauka horrelako salaketak mai gainean jartzea. Ni aldi berean ere baukat sentsazioa instituzioetan eta oro har EAJ gobernatzen duen lekuetan, bari dela jartzen ez begirada
kontu individualean, ez? Eta izugarrizko, eta ez dut esaten ari importantea ez denik, ez? Baina uste gauza bat dela bakoitzak hartu dezaken ardurak, harin ez bentzen birziklapenean, oso gauza simplea edo nola erabiltzen dugu egunean zehar ura, baina hor jartzea begira da, kanpaina instituzionaletan nire ustez egiten duna da, ez, fokoa biratu eta benetan kapazitatea duten politika publikoietan ardura ez ipintzea, eta ikusi dugu diskurtzoan ekologismoari eta emergentzia klimatikoari aipurik ez, edo oso txiki erakusten digu prioridadean ez dagoela, ez, eta transformazio industrial baten erronka daukagu gogora dezagun Urkulluren azken legealdi honetan frackinga maigainean zegoela, ez, frackingaren putxu berria maigainean zegoela eta paralizatu intzan EH Bilduren oposizioarekin, alderdi Elkarrekin Podemos oposizio eta Elkarrekin Podemos oposizioarekin. Beraz, hemen dagoen erronka urgentziazkoa da eta Eusko Legebiltzarrak eta Eusko Jaurlaritzak eskumen handia dakate. Eusko Legebiltzarrak eta diputazioak ere hortze ere dagoela eolikoen inguruko plan guzti hauek, ez, momentu honetan alegazio prozesuetan daudenak, ez? Eskerrik asko gurekin izateagatik, Ibon Beñika eta Zuriñe Rodríguez, eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albisteen nagusiekin irati jartzak bidetuta.